misterioen gordailu, jainkosen gotorleku, harmonia eta isiltasun zaratatxuz beteriko arrokatzar bizi-biziak ditugu mendiak. Baita gaurko gure amets bihurtu den hau ere, Gorbeiako gailurra. Araba eta Bizkaiko mugan dago historiaren lekuko isil. Bere magaletako zoko ezkutuetan bizi dira historia aurretik Mari eta Basajaun. Gailurrean kea piztu eta adarrotsez Bizkaiko batzar nagusiak deitzen zituzten antzinako euskaldunek. Artalde eta abelburuen mendeetako bazkatoki patxadatxu, gaur egungo euskaldunon pasialeku gogokoenetakoa da Gorbeia. Gailurra menditaldeko kideak goizean goiz lotu gara arratian. Gaur Gorbeiara igo nahi dugu. Eixo, egunon, Ondo? Bai, primeran. Nahiko alo egin da, edo zer? Bueno, eixo gore ingo gendu. Bueno, seriatzean. Egunon guztiei kuadrilla, eskerrik asko etortzeatik. Gaur Gorbeia aukeratu dugu, Bizkaitarrentzat oso esanahi berezia duen mendia. Eguraldi ona dago, eta gainera mendia oso ondo ezagutzen duen jendea ekarri dugu. Nirekin batera Irati Anda izango da, bera eskalatzailea da eta oso neska bisia ikusiko duzu. Bera Pagomakurren dago parkinean, hortixek ekingo digu gaurko igoerari. Beraz, animo, Ekin, eio? Gorbeia niretzat izen da, mendi guztiz importante bat. Luziano Artetxe Arteako arratiarra da. 93 urte ditu. Lortuko ote du gaur gailurra zapaltzea? Gaurkoa izan daiteke nire egunitz garrantzitsuena. Bizitza osorako maitasun aitorpena egiteko ere, ez da tokirik txarrena Gorbeiako dontorra. Zer dago, trikitiza bat. Trikizio taldea gara eta gitarra eta soinu hartuta bagoaz Gorbeiara martxa jartzera. Eta zinez, bada zer ezagutu Gorbeiako parke naturalean. Itxina, esaterako, Gorbeiako harribitxi ezkutuak, atxularbegia, superlegor eta kargaleku bezalako parajeak gordetzen ditu. Autobuseko leioti begira, nire gogora mendi ezagun honek oraindik erakutsi ez dizkidan txokoen irudia datoz. Egunon! Noni, egunon. Ze moduz? Iritsi, Bai, kostata, tramankulo handiak harri duzu eta. Horre beko buelta hortan eta... Bai. Ere, honi gumetxoak, Ja, gerturatu mesedez. Ja, hurbildu. Bueno, ia prest, ezta? Egin dugu autobusaren igoera, Luciano, ondo? Ondo. Ederto. Bueno, esan dizuet, Irati Anda, ezagutzen duzu, ezta? Hau beti dabil hor batera eta bestera, salseatzen, bai. Eta gero Gotzon, idirin, honek Gorbeia ezagutzen du, baina primeran ezagutzen du, Ez zara bakarrik etorri, Gotzon? Ez, gaur familia etorrenaz. Hemen dauz Amets, Mai eta Lurtxo. Gaur egun pasen gu familien denok Gorbeietik. Oso ondo, beraz, Arratiako jendea, Gasteizkoaz, zu Arratiarra zara, Luciano? Bai. Arratiarra? Arteakoa. Oso ondo, zuek? Donostietik, Zuek, Zaratamutik. Elorrixetik. Elorrixo? Dimatik. Artaunetik. Artaundik. Han badira kostakoak, ez? Zarauztarrak, primeran. Beraz, Euskal Herri osotik etorri dira? Bai, ondo, oso ondo. Bueno, gaurko plana badakizue, Gorbeiara igotzea da, eguraldia primerako enkargatu dugu, suertea izan dugu, eta gaur igoko dugu mendiaren perfila Iratik aurkeztuko digu, Oso ondo. Bueno, Gorbeia aldera jungo gara, Arratiako bihotz-bihotzean, Gorbeiako parke naturala, Bizkaia eta Araba artean kokatzen da. Bi herrialde hauetako lurrak hartzen ditu. Gailurra itsasoaren gainetik, Arro, Soil eta Borobil 1281 metrora altxatzen da. 4 bide nagusi daude tontorrera. Arrastatxu, Parratxiko eta Saldropotik adiatzen direnak utzi eta Pagomakurreko aparkalekutik aterako gara gaur. Tontorreraino 6 kilometro terdi ditugu eta 628 metroko desnibela. 4 bideen errazena da gaur gailurrera heltzeko hautatu duguna. Irati, eta zu zer, ez zara bide arruntetik igoko? Ez, ni Gotzonen laguntzarekin itxinako bidetik igoko gara eta gero topatuko dugu elkar. Ez galdu, Hori galduko henik, Gaizto xamarra da, Bai, bueno. Gu besteok, bide normaletik igoko gara, Arrabaraino, norbaitek joan nahi du... Oi, itxina, parkatu! Itxinatik joan nahi du norbaitek? Bai, gu. Bai, Donostiarrak? Bai. Oso ondo, bazuek orduan Gotzonekin da Iratirekin da... Ezkea galduko, ez da? Ez da. Zu itxinatik ez? Ez. Ni ibilite nau. Ta?
Bai. Gatxa, leku gatxa. Hau bide Vale, seguru. Luciano eta Biok hemendik. Gu beste bidetik, Venga, Venga, equipo. guazen, animo. Da, Luciano. Bai. Bueno, Gaueko zure irriak tindatu ditu nire begiak. Larrutan ibiltzeak korapilatu ditu nire bideak. Damuturik ez nagoen arren, gure artean zerbait bazen berriro. Ondo, Luciano? Ondo. Ondo zoaz? Ondo. Astiro guaz, baina, Hore, asteroan ondo. Hori da. Luciano, 83 urte? Bai, Egia da hori? Bai, Bai, bai. Umetan ezagutu zuen Luciano Artetxe Gorbeia. Aitazenak, behorrak eta behiak igotzen zituen Arrabako landara, eta ari laguntzen egin zituen lehenengo igoerak Lucianok. 93 urte ditu, neumatikoak egiten atera ditu babarrunak, eta ibiltzea gustatzen zaio. Mendirako lelo bakarra du, bidean gurutzatzen dena beti agurtzea. Zu gaurre Gorbeiara igotzeko tola, ze sentitzen duzu edo, ze hola, emozinue edo, ez dakipa edo, ze gogatuko ze ez da txikiten, aitakin hemen, zaldiak eta... Hori. Bai, ikusten du zaldik eta hemen, da baite bere paisajeari beti begire guztiz disfruta hoitu nuen. Nire aita pertsona guztiz ona da, borondade honekoa, langilea, familiagaz oso maitekorra. Luciano, esan doztie zu beti esatu zula, gu mendian gora, ez? Ta norbait baldin bat hor goiti bera, aio edo... Etxata guztau inoz, naite erantzunez, baina neuk edo egunon, arrastion edo agur edo bai. Saludoa bai. Karmele, zuretzat ez dakit, aita hola ikusi eta, ez dakit, berak nondik ateratzen du indarra edo... Bera dauka indarra. Bai? Bera da oso... Olakoa, oso gorra, bera da olakoa beti zen da. Guretzat ez dakizu zer den nire aita igotzea Gorbeara. Ze pentsatzen izin du, berriz igual ez dela egongo orduan, berarentzat oso posgarria da. Igoko du gaur, Gorbeia? Bai. Igongo du. Bai, hombre. Denon artean indarra. Hombre, denon artean indarra. Berak ipintzen duen indarra eta danok egiten duten bultzaka da. Hori da. Nik lortuko dut igotea, baina nire ritmoan, Da, nik agaiti ez dut ondoan inugarzoen joan gure, baketze zer gaiti berba egiten dau. Da berbarik nik ez dut egiten igoten nagoen orduan. Gorantzan nagoen orduan, isilik. Luciano hemen begire ipinite, hor bada holako, ez da izera urtegitxu bat hori, hormaz inguratuta eta izena, zelandeko horrek? Jondogorta. Jondogorta. Eta hori hori zertarako dago, ze? Hor dago, horti, Lanbraben dago zentrala, da orduan horko uregaz, indarra hartzen. Zentrala argindarra. Argindarra. Behitu. Hor da, eusune bat, Lanbrabe dugu izena. Behitu. Lanbrabe. Behitu. Badago aktriz bat, Txus Lanpreabe, igual horko izango da. Zezu zautzen? Ez? Luciano, artista bat. Ni ezagutzen nuen bere alaba, zeberarekin lan egiten dut Lauro ikastolan, eta autobusean sartu nahi zenean, kristolako sorpresa hartu dut bere ikustean, eta bere indarra ikustean, eta nik uste dut dana kontagiatu gaituela, ez? Eta, zelako sasoia 93 urterekin. Kondairak dionez, Basajaun, Euskal Herriko baso eta arkaitz zulo askotan bizi zen. Marik ere atsegin omen zuen, bere atseenaldi bihurrirako bizitoki bat baino gehiago izatea. Bi izaki mitologiko hauek itxinan gordeleku bana izan zuten. Kontuz, Kontuz, beti igual. Eta gaur, handik abiatu gara, sekula Gorbean izan ez diren 3 lagun donostiar, Gotzon eta Bostok. Ea nola harritzen gaituen itxinak. Egunon. Gerrik asko, Berdin. Zer moduz? Ondo.
Bai. Ondoz bikai. Hobeto ezin, Hobeto ezin. Da, ze, ibiltzen zara hemen, behinekin. Bai, lantzamen. Lantzamen. Beti ez. Ez beti botik ere bai. Baita ere, hortikan. Kapitalera. Javi Aramendi Orozkoarra da. 61 urte ditu eta abeltzaina ofizioz. Ingeniaritza ikasi zuen Bilbon, baina bizimodua itxinako txoko magikoetan ematea erabaki zuen. Eta zenbat buru dituzu? Ua, lehengurtean baino bi gehiago. Lehengurtean baino bi gehiago. Euren jakin behar lehengurtean zenbat, hori ja. Aurten baino bi gutxiago. Aurten baino bi gutxiago. Eta danak bakizu zein dan bakoitza, ezagun egite dituzu. Bai, nirea bai. Zureak bai. Bankoarenak ez. Bankoa jakingo du, egin esentzu dira. Eta zen muzkoa da beltzain bizitza. Dirua eskaz, baina ostean, puta ma. Baina beste plazer batzu emate ditu. Ne. Olako parajean egotea eta... Inoren, da nobera buruan jabe. Eta behiek zesate dute jefeari buruz. Galdetu beraieri. Horri abentain bat. Jorlan ere indizu zuen, gogotik. Bai, baina orain, udaran da orain badagoz, udaran ondo, Orain mendian behiak eta nagusi. Mendian utzite dituzue behiak eta... Eta noiza hemen bisitain eta... Aztea pare bat bider, ez? Aztea pare bat bider... Aztea pare edo zezena betik edo txale mat, aztea pare bat bider. Ikasin zinun gurasoen gandik edo... Gurasoen gandik. Bai. Enekin iputezien ikasin izenen behiak. Nik inuen sentitu lan una llamada del interior oiak ipintzen. Nahi nuen, Nahi nuen, nik famosoak honik artistak eta barrutik. Oso ondo, Javi, mila esker konpartitzagatik pixka zure bizipenak eta zure behiak orkestagatik. Baina hartu kontuan esanetakoa, Zun bota. Barriro, ezitu betinek ikusi hemenik amabietan. Hori pekatu era, Venga, ekipo! Hori behintzat ikasitara. Jo, Javi... Betan, eramen ezagututen, eta... Jo, tipo interesgarri, ebitu. Hartzaia edo abeltzaina izango zen, baina tipo berezia, jantzia eta, bueno, berarekin egoteko orduak eta orduak. Bueno, Luciano, zure martxan, Astiro. Konforme? Bai. Ni aurrean hauekin, Mari menditarra gondo? Elegante. Poliki xamar? Ezertu, gustora. Gaur entrenamentu ez, gaur lasai, Luciano gasikasten. Hori da, Disfrutatzen. Horre pai sasoia, Martxeta suabean goaz, normala danez. Tarteka holan geldialditxoak egiten eta interesgarria da, komentatzea, ezagutu berri dekazuzunekaz, zelan doan eguna, zelan nora goazen. Hombre, arratiarrak, lur, neskatxoa gondo? Oso, ondo. Nondo goa bestia? Antze, aurretik. Torri. Terri mai, Zu Jurek. Bai. Arratiarra? Jurek? Arratiarra, zean iztarra. Zean iztarra, baina hor bago sekretun bat. Aiteteko errue. Bai? Nondarra da? Poloniarra. Oso ondo. Zu gozonen, ez esan du, sozioa zara hor, Gorbeia Suzien. Hori de. Zuela asterketa bat antolatzen duzu hemen, Gorbeia... Hori Suzien horre baduka, ez? Berba hori arratiko... Guk erabiltzen dugun berba bat, Suzien da bizi-bizi izateko. Osea, tximistaletxe, Hori da. Azka harin joateko, ez da? Eta lasterketa hori antolatzen duzuela urte batzuk gutxi, ez? Bai, eta aurten urria batean ospatuko da. Herritik urtetan da, eta hemetik ganeti dator. Eta, gurutzera arte ez dugu bide berdinei jarretuko. Guk eta lasterketan. Eta zenba kilometro? 31. Gorbeia Suzien lasterketa bat baino ez da. Eta Gorbeia hori baino askoz gehiago da, gutzako. Eta Luciano moduen etortea 93 urtekin, edo gaur bat eusen moduen lasai etortea, badeko zuere aukera Gorbeiak, ez? Die, 31 kilometroko lasterketan artean gogortxoenetako da, Eta 2000 lareun positibo... Bai, ordune animauko da jendea apuntatzera, ez? Bai, egi esan, zenbat eta gogorrago, ez da, gero eta masokagoa garen edo, baina... Zenbat eta gogorrago, aurten adibidez, lasterketa nagusiko Boston dorsalak, ordu bitan amaitu di. Bi ordutan danak hartuta? Bai. Edu, Badria, hemetik ikusten daia atxulargo begie, Ikusten duzue? Han justo pertsona bat gorriz goran dudana, hori da atxulargo begie. Baina gelditu gari. Hori da.
Gotzon handi itxinati bidali dugu. Sarri etortzen da Gorbeiara? Etorten da. Sarriegi? Sarriten. Sarriegi? Sarriegi, bueno, beha dau. Eta batzuetan Gotzonekin jeloskor xamar jartzen omen zara edo, ez? Bueno, ez da erreza, Hau beretzat da oso importantea, dago maite minute. Hola, amorantea dauka? Bai, bere maitalea da. Bueno, baina honek adarrik ez dauka, gurutzea dauka, baina adarrik ez dauka. Adarrik ez, bueno, onartu da, ze ez gauza batzuk onartu behar dire, bauze, eta ondo. Batzutan, igual bidaia luze batetik etorri eta lortxua behar doaz pare bat ordu Gorbea egoteko. Eta, maletak desein orduko mendida eskapetea, eta berak ulertzen dago, ezta? Eta bai, batzutan bera badaki behar doala. Eta bai, bera gehiago maiteot. Baina mendia asko maiteot, bai. Zer aite? Zelan goaz? Ondo. Ondo? Bai? Haro. Astiro helduko gara, ez? Merindetako. Merindetako? Merindetako. Kurutzera merindetako. Bai? Bueno, ondo. Goraino heltzen danean, niretzat izango da itzelesko mozioa. Emozionatuko naz, asko. Ze taldekoa zadiela esan duzu zu? Trikizio taldekoa. Ostra, bito, osnako. Animazioa hartzen duzuen zuek, batzutan ikusatu ziak. Eta izitez nongoa zari? Bueno, taldea izatez segamakoa da, baina gu gara 5. belaunaldia. Eta gu bizkaitarra gara orduliztarrak biak. Bueno, gaur badeko zuen nahiko beharra, horrik aldean eroaten. Bai, bueno, zertzoa baina musika... Ekatxila, no? Musika beti alde. Goraino lan behar duzu hori? Bueno, saiatuko gara bentsat. Marimendi taldea oso musika zalea da eta abestuteko prest gauz, jo beharko duzu ezio zer, Kantako dugu danako batera, gero zer. Kuadrilla, zer? Selfie! Bai. Ikusi duzuen gurutzea? Bai. Lainoa, oraintxe ez, baina... Bueno, beste joan dira eta bagoaz, Ni andonekin ifua, Bai, ale. Bai. Ondo, oso Luis? Bai, oso ondo. Bai. Ondo. Bueno. Orduan, Lady zure bikotea da, bisera dukan hori, ez da? Hori da. Nungoa, zauztarra ez? Ez, kolombiarra. Urte batzu maki, hemen, 10 urteo. Ja, 11 o 12, bai. Gutxuera era. Eta bikote zeate edo? Bai. Ja, 10 urteo, hola. Karrekin. Bai, karrekin. Lagun bat tarteko ezagutu zuten elkar Jose Luis eta Leidik. Biak bizitzako une txar bat bizitzen ari zirenean. Zarauztarra bata, kolombiarra bestea, 7.000 kilometroko distantzia eta kultura ezberdintasuna, ez da nahiko arrazoi izan bikote honek maitasunaren eztia ez ezagutzeko. Lady da, dana. Niretzako guain momentu hontan, dena bilo dana elkarrekin iten dugu, toki guztita elkarrekin, eta bera momentu txarrea pasatu ditunean, eta nire anaia guain dela 6 urte galdu nuela, bera nirekin egon da beti, eta hori, apoio handia izan da, eta gustora. Zu, gauz bat esan nahiko nizun. Zer? Berai eskontzeko eskatu gehiotela. Zer iruditzen? Gaur? Bai. Tontorrian. Gorbeo, tontorrian? Tontorrian. Eta behar ez zer ezan dagi? Ez da, gizerre. Zue kontu, Beti bilia hola, eta gaur egun aproposa, ez? Honea etorrita parakantan. Hortarako ez dago egun txarri? Iztona. Eta behar ez dagi ezerre? Ez dagi zerre. Bueno, zeu zertan laguntzea nahi baldin bazugu prest, Zeu zein godeu. Bueno, gero irati eta hortik etorriko dira, eta gero kontatzen dut zugu ez berari ez? Beste inoi ez baino. Bai. Ia, nola egiten dugun? Konforme? Eraztunak eta ekarri dut. Osea, eraztunak inde zeo zein berko dugu. Eraztun da guzti gaina? Bai, zeo ze prepatu berko dugu. Bale. Eguneko lehenengo ezustekoa, ez digu mendiak eman, Zarauztik etorritako morroiak baizik. Gorbeia ez da leku txarra, ez ezkontzeko eskatzeko, ez da ezkontzeko ere. Begira bestela itxinan nola egon diren ezkonduta uztarri berean lotuta mende luzez, kareharria eta ura, pagadiak eta airea, leku paregabe honetan forma magikoak sortuz. Bona, Gotzon, hemen dakagun hausez, zer da? Bai,
Hau da, atxulargo begi hori ospetsu hori, arko kastiko hori. Arko kastiko famatua. Hori da, bai. Hau da, itxinako babesgunera dauen sarreretako bat. Bueno, ez dut asko kontrolatzen honen sorrera eta hori, baina, bueno, guztien Badaude, kondaira batzuek diote, basa jaunek hemendikan kontrolatzen zutela pixkate baiara edo, ez? Leio moduko bada, ez? Pixkate ikusiten da... Superegor horbean egon da ez daite mitologialdetik hau dago. Badaukate olako historio bat. Oso toki hori polite da, Eta normalean jente gitxitxo tortzen da honantza, Jente egiten dagoen Pau Manjurreko txaiz eta beti arraba ingururantza eta gurtzen da, baina hau da... Bai, eta hau da leku magiko bat da. Mendik egongo da basa jaunen guri behira. Bueno, mokautxo bat igual egin dezakegu pixkat hidrata zeozeetan eta segiko dugu gure bidearekin. Andoni, hemen Irati. Irati! Ze, iritsi zarete jadanik Arrabara? Oraintxe ari gara Arrabako landara iristen, ez dakizu ze istorio politak esan dizkiaten. Tartean ezkontza kontu batzuk ere bai, Benetan? Orain kontatuko dizutana. Bueno, gero kontatuko didazu. Ze polita hau, Bai. Ja, Arrabara iristen ari gira eta horria zeado bat erpea, hortxe bertan. Horra amaiketako ingo dugu eta... Egunon, Egunon. Zer, gorbeatik mika bat diten? Bai, buelta bat diten? Zu ez zara urruneko izango hola jarri eta hola, Artzaina edo... Berari begitu azkero, esan da, oin aldean nuen, lehen artzaina. Baina, oain Artzaina zara zuen? Oinez, izandakoa. Izandakoa? Bai. Izena? Sidro Astondoa. Astondoa? Hori oitako... Hori, bai, bilarokoa... Astondoa? Eta guain sarri etortzen zara ona, Arraba, Gorbeia eta... Arrabara, Altamina bera bai, handik. Handi bestetik egingo... Bai. Zeran hori ditu lanbera betik gora. Zuge, behiratu da, abarkak, galtzerdiak, artilez egindakoak, lanea, no ez horre Bai, lanea. Zeu egindakoak? Nik ari egit, da, zerak emazteak besteak. Zera goaz, Gorbeiera goaz da, bai. Gorbeira? Zu noazoaz bai. Zu danok? Danok, igoko gara, bai. Nanik hor lagun beteko eta pastorea. Da arreziari buelta bat diteko nahi duket. Nun da, txabola? Hortxe goien, hortxe. Emetik... Angura? 5 minutora. Nahi duzu torri? Bai. Bai? Zuek ia gozetuta zaudete ez da, hortxe dago Arrabako aterpea. Hor bain gaina zaindari berria dauz, Joseba eta Joli edo, eta zuek joanan amaiketako egin da ni bere da xenator. Joango da horrean? Bai. Hemeko jenteentzako hori da elbotxo. El bocho. Vale. El bocho dago a la chabola. Igual a la chabola. Venga. Guazen bai. Luciano bezalaxe, Gorbeiako magalean sortu zen mundura Isidro Astondoa. Eta Luciano hori bezalaxe, menditzar honek zizelkatu dio izaera. Duela 84 urte etorri zen mundura Isidro Astondoa igorren, artzain izana da Gorbeian, ikazkin lanak ere egin zituen itxinan. 29 urterekin fabrikara joan arte, mendi hause izan zen bere habitat ia bakarra. Zuek, Isidro, arratian da Gorbeia asko maite duzu ez da? Gorbeia da zuentzat, zerua. Zerua. Bitu, izan marizu. Zerua. Zerua, ontsatea da euski gaina. Ateatzetan. Bai. Gauke, beste lagun bete eta bioke kantak indut. Lagun Afriken egon zen soldatu. Zebilan datetuanen, ibilite gaitxu gondo, baina betik ez do Gorbeiera joateko. Agur mari agur, egunero moskortuta ibilten gaitxu. Hor badukagu Luciano, 93 urteko ezagutu duzu artetxe. Zeuk zenbat urte? Ez dizu galdetuta? Ni lau. Lau zenbat? 84. 84? Hemen Gorbeiago niz, eta aizian, o zer dan, edo hemengo gaztaia, o zeiten duzu zuek hola egoteko? Gozea pasau. Gazetan gozea pasau. Oinez. Oinez, Hemen honek emango dituzu, zer, ez? Ni gaztai pixka probatu nahi duke, Arrabako gaztaia... Zeu zarrako dau. Bai, hori da. Gorbeiako mendian, puntaren puntan... Irati, metik. Ahí ba.
Eta bibide daudenean eta nolatan... Bueno, egia esan hau itxina galtzeko oso paraje erraza da taran, baina ikusten duzu moduen badauzkoango ito edo arrispia batzuk eran, eta markatxo batzuk. Eta markatxo... Bale, hau ez da oso ondo ikusten, horre zalantzan ibili naiz. Baina itoa ez dut ikusi. Bale, orduan hemendikan, igual hogi apurrak botatzearena, baino erosoagoa da, ez, markak egitintzea. Era inkorragoa, bai. Eta nolatan, nola ebili behar da, pixkat ez galtzeko mendian edo ze... Nik, baina zuten, nik uste hau adibidez hau dela Gorbeako parajerik lan apurtxo bat galtzeko horrezana dela handana. Eta, nik komendatuko nuke hemen adibidez lainoa gaz eta ilunetan esartzea, hori lehenengo eta behin, gu asko galtzen gara eta hori. Iruditu zait, nahiko markauta dola bidea, eta igual... Bide ziortxo hau igual bai, baina kasta bera itxinako kastak, hor 1000 bide dauz eta oso horrez da galtzeko eta hori. Eta baina, hemen nik jentari gomendatuko nontzen, aurreztik eguraldi iragarpena eta begiratzeko, alditzatera ez etorteko inoz bakarrik eta... Komenina pixkat bidaia pistatzea aurretik anez. Bai. Iuhu! Eta polita dago basoa orain, Eta udagarrian be, osadu dagoenean, libante dago. Igual politago. Bai. Ja. Bai, hau da sima bat, kriston zuloa da, vertikala toran, da guztot dela lesarbeltzeko sima ditzen dela. Eta da, kriston, hor ikusten bada zube. Zuzenean zulora. Bai. Bueno, ekipo, guazen. Pixkanaka, ari gara gu ere elkargunera iristen. Itxinako sekretuak ezagutuz etorri gara, galdu gabe. Andoniren taldeak dagoeneko iritsia behar du Joseba eta Aioliren aterpera. Honezkero dantzan ariko dira. Eta Andoni, Enrikeren txabolatik aterperako bidean egongo da. Hau, txabola txiki hau zer da? Txarri txabolea. Bai. Bai, eta abestea, ardik jeltziteko esnea esetzeko, legorrean, lehenago hemen kanpon, igole txigorra eta arrib igol, hemen kanpon, ardik esnea teoten. Ja. Rikei! Hemen gatoz, Isidro eta biok. Hemen gatoz! Enrique gila zeu zer badeko edo. Egunon, Enrique Etxebarria. Enrique Etxebarria. Bai. Ni, Josefina. Josefina Egiluz. Egunon, Egunon. Ondo, Enrique? Ondo, desau sopa bai. Ni hemen... Isidro. Aspaldin ikusi barik eta. Honen gombiatu nahu, ni hemen ator lotxagako baina, naizu ezautu hartzaina eta txabola eta baina, leheniko, hau bista, hau ez da Bilboko udaletxean ez, hau ez. Ura Anboto. Anbotoan, aizgorri, aporretaurreagoan. Antxapela egin bai. Ez da ondo ikusten. Han urasko hau, Hora mendia izateko. Pantanoa. Pantanoa, Uribarria izango ura, Uribarri bai, hori bilarra aldea da, bai. Gorbeiako gurutzea, ia igotzen gehan hor kuadrilla egin gabiz, hemen, bai, komeritan da, eskua gatz, han, ura oiz izango da? Oiz behandi de, bai. Bai, oiztu aurria. Atzekoa. Eta haubeko atxa da, Zamburu. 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 Erto. Hor nazera, Arrabako aterpera goaz. Han egin duzen. Artzain eta aterpe zain biak izan zea? Horre egin duzen, 32 urte. Bai, Bai, irurogetik 82. Zeuk? Bueno, aite lehenengo eta gero, aite aprobetarretan uzen da, gero gauko erote binut. Baina, eta zer, ardiak etxik gaztak egin da gero aterpera joan, biak batera edo? Biak batera, bai. Bai, Bai. Famili lagundu itotzon. Bai, edo maketan da, bai, batu maketan da. Arrabako landak Enrikerentzat ardientzako bazkaleku baino gehiago izan dira. Artzainentzat, larre hauek lantoki, aisialdirako parke, norbere baitara biltzeko tenplu eta parrandarako dantzaleku izan dira. Bizitzarako eskola. Hantxe ikasi dute dakiten ia guztia. Enrique bezala, 72 urterekin, jakintxu bihurtu arte. Hemen saninazio eguna izaten da, hola, festa hundia, Arraban da, egirina meza eta... Egirina mezea, oten da mabitan. Ja. Da, gente asko biten da, denporo nabada, Txarra bada, automek itxion da, txarra, igirbe txarra. Hainbet. Da, mezea moten dela badea gana kanpoan landan, lehen ermiten motoren behi oinu. Han ermiten behi ez da leku, apure bizkarra eta zeta. Beheko landan emoten dure.
da ondo. Zuke oitura omen duzu gatzatu egiteko. Sainazio unean gatzatu, Bai, nahi ona etorten danari mote utziete. Azkeneko iznea. Bai. Venga, aurrera. Sartzeko moduan dago? Bai. Ja, Venga. Isidro, Ido. zu gonbiatu nazu, Bai. Zitir argi, bai. Dotore hau, Lurrungo xo bat airean, barnean eta azalan. Gorbeiako mendian, puntaren puntan, lutxeroa dago. Handik Euskal Herria ikusten dugu ederra do. Bueno, Gorbea etortzea merezi du, ez? Lehenengo aldia etorri zartzenak, ez? Bai. Paraje polita, ez? Polita. Merezi du etortzea. Taldea iritsi da aterpera. Aldi berean atseden eta indarrak hartzeko. Gure Luciano berriz, atzetik dator, bere ritmora, baina egoskor pauso irmo askoarekin. Egunon, zemos. Bueno, zelako paria elegantea. Ondo, Zuek, berriak, Bai, igarren urti, ja? Ja, bai. Nondi zatu ziezue, ba? Ba, toki askotatik egia esan, baina aspaldian, aterbean egon gabe. Azkenengo 2 urtetan behintzatez? Behintzatez, ez. Así que, salda beroa edo egon Ba, saldarik ez, baina kafe bai. Kafetxoa bai. Bueno, neguen salda bai, como bai. Eta zuen aire berri hori ere erakutsiko diguzu, ez da? Bai. Aizue, barrura goaz. Venga, orain arte. Aterpea maiatzaren lehenetik azaroaren lehenera zabaltzen dute egunero. Jatetxea ere bada, eta baskariak arratsaldeko 3:30 arte ematen dituzte. 24 lagunentzako dute lekua. Lotarako prestaturik dauden 2 gelatan hartu dezakete atseden. Gaua bertan emateko 6 euro ordaindu behar dute helduek eta 3 baino ez 18 urte zazpikoek. Angel Sopeña aterpea 1960an zabaldu zen eta irekiera ekitaldira 3000 lagun inguru igo ziren. 1957 urtera arte, Egirianoko aterpea bakarrik erabil zezaketen mendizaleek babesleku gisa Arraban. Bueno, Euskaskea. hau da orduan Arrabako gaztaia. Beste inok ez da, behiten gaina gaztaia Arraban orduan, ez da bartzainik? Mena Enrique bakarrik. Bueno, berri xamarran, hau noiz indako da gaztaia hau, ustailean? Ba, Goain dela... Behiruen, gabean aseintzen. Ederra. Zainez ipez para arte. Bakarrik, Nigeneko aidonta inorber, Txakurreta bigo tardiek. Beste izan inorber. Ederra hau, ja. Ondo aprobete beha dago zikitute denpora gehiago. Bai, bueno, zaharra gustatzen zaio nahi, hola, harrak egin da eta hola, Harrak egin da batzuk guztiak, Hei, zer txiki, polite, zer? Bueno, hau da, lastima hau da, Handaukan kuadrilla zai, da hori bai, gauza bat aintze izut, Enrique? Datorren urtean sainazio egunean, gazzatua probatzea etorriko naiz. Ia, baula, Zer bitza ezu, ondo? Bai. Hau biderako, Hori bai. Biderako, Hone indezu. Eskerrik asko, Gitxitxo da bai, Gitxitxo, ia gazta erdia jatu. Mila esker, aio, Venga, ondo segi, Bai. Aio. Aio. Egia esan, horrelako gaztaia, horrelako aire garbia, begira ze parajak, ardiak, argolak. Artzainen bizimodua oso gogorra dela badakit, asko ezagutzen ditut, baina hor kalean baino askotan hemen asko zuegote ongo dira hauek, Behar bada, beste bizitza batean artzain sartuko naiz, Normalean, Gorbeiara bakarrik edo lagun batekin edo bikin etorten gara, eskara etorten olako tropelean. Eta gaurkoa benetan berezia izin dut tortillakin, trekitixakin eta giro oso honean. Inguruen jentea, nire inguru, etorri de gente ze itzela.
duzu ezagutzen inor, hasieran eta gero gaude hemen, eta badiru familia handi bat garela, guztiok dantzatzen, guztiok abesten. Lehi oso ondo pasatzen ari da. Genial. Olako ambientia egin gainea. Nola animatu zinen zuen emakume bat honea etortzea? Porque gizonak errexago daukate beti. Enuen larri pentsatu, igual horretik etorri nintzen. Ni egon naiz txoiun, 8.000ko batean, bai. Hori gero egin genuen Amadablan, handik 2 urtera, 83an izan zen txoiun, eta 85ean Amadablanera joan ginen. Eta gero Everesten ere, saiakera bat egin genuen iparraldeko hormatik, eta bueno, eta gero ume bat izan gendun. Horrezko zuen apur bat, Arruinatu ginen, eta arruinaren ondorioz umea etorri zen. Arruinatu mendiak egiten, Eta orain, ume hori zuekin bizi da? Bai, 16 urte ditu. Baina hemen bizi da? Ez, gu ez gara hemen bizi. Gu hemen lan egiten dugu, eta tarteka bizi. Zan nahi dut bi etxe bizitza daukagu orain. Gu Urduñan bizi gara, eta hemen orain bai egoten gara 6 hilabete jarraian gaude. Baina astegunetan txandaka gabiltza. Orduan jaitsi, igo jaitsi. Negu bidaramagu hemen, eta bietan, egon gara 2 hilabete baino gehiago toterrenoarekin igo gabe elurrarekin. Jarraian nola? Jarraian, 2 hilabete eta zeo zen. Elurtzaetik, katxarroa porteoak egiten, eta eskiekin. Porteoak eta gauza bizkarren eramaten, eta pinetan bezala. Batez ere neguan batzutan hemen baldintza gogorra izan dira. Naiz eta 1000 metro bakarrik izan, neguko baldintza batzutan. Eta ikusten da jentia, eta gero hemen itxina oso zera berezia da, eta lainoarekin, eta hemen egun askotan laino bera eta zera dago, eta bueno, arriskua, arratzalde txarroa pasatzeko, eta igual ez dago. Eta gau bat pasatzeko, Bueno, gaua ere, pasatuta batzuk hor. Baten bat, horra pasatuko. Horrelako episodio seriorik zuen bihotetan. Bueno, ez da gehiago gertatu, ez da. Lehenengo urtea izan zen gogorrago, alde horretatik, lehenengo gabona, galdu ziren 3, hor haul elurtuta, egon zan. Eta 3 kaldera, 4 kaldera. Arratsaldean. Bai, arratsaldean hemendik pasa kafetxo bat hartu zuten hemen, eta joan ziren kotxerantza. Kotxerantza, eta galdu egin ziren, eta gaua eban zuten hor barruan. Agertu zara, jendetzaren artean. Berandu egin zaigun, azken taberna hontan. Hemen, goratzen ari Mongien epoka hori famosoi. Bai, hemen. Ikusten zen duen hemen jente psikodeliko bat zuran rastak, eta bim-pam-pum hartzen. Ostia. Ez hemen, garaiaretan. Mongien garaiaretan, joder. Aurrean, ikurriña dago ere. Hori, ikurriña harta, behar dugu hori da aterpea. Bai. 1912 urtean antolatu zen Gorbeiarako lehenengo igoera jendetsua. 155 lagun irten ziren Bilbotik. Arraban otordua prestatzeko kanpalekua ezarri zuten eta 50 lagun igo ziren gailurrera. Bertan argazki historikoa ateraz. Bazkalondoan, Bizkaiko historian inoiz altuera handienean antolatu den futbol partida jokatu zen. Andoni, hemen Irati. Haupa Irati? Bai, oraintxe ari gara pasatzen kargalekutik, eta bagaude ja aterperantz bidean, non zaudete zuek? Josefina eta Enrique eta Isidro utzi ditute txabolan kontutan, gaztaia jaten, eta ni ja aterpera bidean noa, Oso ondo, antxe itxarongo zaituztegu. Bai. Bueno, hortxe bide gurutzean lotuko gara, Hori da. Antxe arte, agur! Ekipo iritsi da itxinako taldea. Andonirekin hitz egin du, eta esan dit badagoela ja bidegurutzean, beraz, hartu zuen gauzak eta venga, guazen. Animo!
zer, itxena zer iruditu zaizu irati? Izugarri polita. Gainera ezagutu nengon paraje hori eta iruditu zait benetan ederra, disfrutatzekoa. Eta Luciano? Luciano badator, bere ritmora, astiro, pixkanaga, baina hor dator, pixkanaga, eta iritsiko da. Bai. Eta gero kontatuko dizut hori, Jose Luisen histori hori kontatuko dizut. Irrikitanago jakiteko, Bai. Irrikitanago, ja badakat kuriositatea gure sortuta, ea ze izango tedan. Nire hau arraba izugarri gustatzen zait. Ibili zara hemen. Eta neguan, hemen elurra oso ondo mantentzen da. Elurra egiten du eta bertan geratzen aurten apirilean hemen eskiatu du nik. Apirilean, Hementxe, ez Gorbeiako tontorrean, hementxe. Bai. Hemen bueltaka eta gero lanera, eta bera eguraldi aurkeztera. Noski. Goizeik eta... Gorbeiako irudirik ezagunena, 17 metroko gurutzea, neguan, izoztuta agertzen duena da. Gutxitan ibil naiz hemendikan. Behin igo naiz hemendikan eta ero Arabako aldetikan baino gailurrera igo ez. Hori ibili inguruan. Zu hor gehatzen zara oron, ez? Hori da, oron eskala, eta holako, baino gailurrera normalean ez gara igotzen, baino... Han badago, han aldamin, han horma polita eta, Bai, beiratu barko dugu, ni hau sartu danera. Beiratu barko dugu, nindikan igo daiteken eta ala, baino... Sokarik ez duzu hartu. Soka gabe. Gailurrera itxi behar du. Ez, ni ez. Eskalatu ez da. Bueno, egingo dugu, negoziazio eman dingo dugu. Ni gailurrera igo eta zu paretaren batetik angora edo. Ni eutxi, nik aseguratu, zu aseguratu. Ibilian egiten omen da bidea. Hortantxe ari garagu, geratu gabe ibiltzen. Batzuetan isilik, beste batzuetan berriketan. Batzuetan azkarxeago, besteetan mantxoxeago. Baina beti ere alboetara begiratuz. Eta ikusten dugunak gure baitan esnatzen duenari arretaz begira. Urrengo geldialdia, Elurretako Amaren baseliza. Zuriz hau Egirin hau izeneko parajea da. Eta bitu ez, pago motzpilua. Zoragarria. Bai. Hemen Gorbeian, arbola gutxi xamar dago, pago motzak garai batean ikazkinek eta erabiltzen zituzten, ez? Gero txondorrak egin da iketza egiteko. Bueno, ia bat, burutzetik gertu eta lekutxu bat eakutsi nahi dizuet hor. Baina irati etortzen, irati! Tori, tori. Ze lehen esan dizut, horre badagola maudekina bat eta. Jungo ikustera iruro? Guazen. Tori. Bai. Badauela Arratien oso famatu den kantatxo bat, Eleuterioren txabolan, ez da izu hori lehen ze kantatu dena, eta txabola hori haude. Hau Gorbei aldean jarri zan lehenengotako aterpea zen? Hau izin zen ostatu modure funtzionatu zauen lehenengo aterpea, bai. Elurretako Amaren baseliza ondoan dago Egirinauko aterpea. Maria Jesus Aldekoa izena ere hartzen duen aterpe honek 3 zati ditu. Bata baseliza eta beste biak aterpeak. Eta zuek, ze trikizio, zenbat zeate, lau partaide gara eta 2 etorri gara, gitar jolea eta neut gitilaria. Trikeak zau bisatzen du? Motxila eta guztio 10 kilo inguru edo bizatuko ditu, bitxe gora bera. Orain aldapa kontuz. Bueno. Eta honekin igotzeko, gora? Bueno, pisu bizkat kontrapesoa egiteko, Aiza egonez gero ez jausteko. Animo. Bai. Eta trikizio taldekoak 10 kilo pisatzen omen ditu trikiak. Hori da. Eta gainean ekarri du. Ez dakit gore joko dan, baina honean etortzea ere bada, Leku merezia da, hola, Elurretako ama da, eta ni elurretako ama gustatzen da, iratin dago beste bat. Aipatu duzu ez, hemen elurrak aguantatzen dula, bai. Igual zerikusirik izango du elurretako amak horretan. Bai. Hemen elurtzuru asko zegoen, han itxinan eta kargaleku eta... Bai. Elurra kargatzeko eta zan, Hori da, izotza kargatzen duen, bilbora eramateko, ezta? Hori da. Bueno, txoko berezia da, hola zulo batean horre behi, Bai. Ama bergina. Eta... Horre arkaitzean zulatuta eta... Bere xarmakin. Elurretako Amaren baselizan, igandero meza izaten zen garai batean. Modu honetan, ganaduarekin uda osorako mendira igotzen ziren artzainek, ez zuten herrira jaitsi beharrik izaten. Baina hau aitzakia besterik etzen. Ze irati lehen esan dizut, Bai, herrik danago jakiteko. Bai, badaudela holako uztartze kontu batzuk, Jose Luis. Zeu kontatu.
Jo berdetela eta Leidiri nerekin eskontzeko eskatuko jotela. Benetan? Bai, eraztuna eginda dana. Eraztuna dana? Ona, zorionak. Prestatuta etorri da, bai. Zorionak, eta ze asmo, ze. Pentsatu behar ondo nola egin, berak ze hor dijoaz, eta... Bidian oso ze pentsatu berde, baina oso egingo dugu. Bai, jo. Bi ekarriko dituan, konforme. Nire guritzen nahi zaitzo ze eiteko eta utzen nire eraztunak eta etengo guzeo ze. Baina, bueno, ixilik hor dijoaz, eta, guain, Ez dakik guze? Komosin, no? Eta bagoaz. Venga, bai. Venga. Nahiko lasai ikusten diot, baina bere barrukaldean nik uste zai daola momentu hori egatzeko eta ondo gelditzeko eta polita aitea eta batez ere nahi du Leidi emozionatzea eta hori betiko oroimen hori eukitzea. Gero eta gehiago urduriago eta, bueno, momentua jatzen nahi da. Bueno, zer? Atxeren hartu duzue? Zer mozuazte, mokautxoa jandu zuela, indarra hartuta, ontxe bakoitzak bere ritmo hartu bezala, presari gabe, hartu lasai, hartu arnaz ondo. Denak ez gaude alariz, norbait? Bai, Luciano falta da bere ritmora, lasai esan diate bat horrela. Bagoaz. Lortuko dut, bueno, hartu ura hor inguruan, hor da iturria ez da? Hortxe goia, ura behar baduzue, ze gero tontorrean ez da gurik, Orduan, venga, martxa, bakoitza bere... Venga, niko ekipo, azkenengo txampa, eutxi. Goazen. Amargazteren lerdena, bizitza barik lurrean. Eta jontziko Obi, tipitapa, Tipitapa, eta nahi duena nahi baldin mauko korrika aldein eskabatu ezala korrika, Gotzon igual zu baldin mauko zela. Emon bihar jako Gune honetatik abiatzen da Gorbeiako gailurrera doan azken aldapa. Zinez aldatz pikoa. Gure tontorrera igua aurretik ordea, pausua pixka bat arindu behar dut. Taldetik aldendu eta bakarrik nire tenplu ezkutuetako batera joateko. Aldamingo begiratokira. Egin ja, azken txampa. Azken bigarrengo txampa. Azken bigarrengoa, egin dugu. Bueno. Ze muzo azte. Bueno. Maldatxo hau, ze pixkate... Gurutzea ikustea eta, bueno. Igarri iten da, azken maldatxo hau, da, bueno, ez da maitu rendikan, Gurutzea ikustea, baina geratzen zaigu... Handizio zebak hau, bai. Da, bakizue gurutzearen inguruan... Zeo zer, bakizu zeman neurtzen duen gurutzeak? Ez, ideik ez. Hau ez da gurutze originala, hirugarrengo gurutzea da hau. Lehendabizikoa, 1900 batean eraiki zuten, asmoa zen 33 metroko gurutze bat egitea, baino luzei hau, altuei hau mentzan da, azkenan 25 metroko batekin hasi ziren, eta ez zuten oso ondo eraiki ze hilabetera erori izan gurutzea, da bigarren bat eraiki zuten 1903an. Hori ere, gurutze horrek ere ez zuen aguantau. Eta ja 1907an ja, bueno, gurutze hau, hirugarrengo hau, eraiki zuten 17 metro eta gutxi ditu. Eta, bueno, bai, konpoketaren bat bai egin diotela, baina, bueno, printzipioz hau da aguantatzen dutela gainera, bueno, pixkat Araba Bizkaiko muga hori irudikatzen du, gurutzearen bi oin Araban sartuak eta beste bi oin Bizkaian sartuak dituenak. Beraz, bakagu azkenengo maldatxo hau gurutze hori ikutu aurretikan. Gora guztiak eta bagoaz. Gailurrera altzean sensazioa, mendia gustuko daukagun denontzako dela berezia. Mendira juten gara, baina orokorren helburu bategaz, ez? Ez da beti izaten izan dela gailurra, baina egisa da gailurra daukala puntutxo hori.
Mendian ia denetik ikusi eta egin dut. Eskalatu, tontorrak zapaldu, lo, lagun artean farre eta negar. Hainbeste bizipenen ondoren dena ikusi nuela pentsa banezake ere, bizitzaren ezustekoek edonon harrapa gaitzakete, baita Gorbeiako gailurrean ere. Ez nuke sekula pentsatuko erastunak hartu eta eskontza eskaera bat ofiziatzen bukatuko nuenik. Hei, kuadrilla! Egon! Hemen natorre! Ba, kaixo, aldaminera joan naiz da, orain ezin harrapatu, Luciano! Ze ondo! Carmele! Ondo! Luciano! Gustezu? Gurutzia! Gurutzea, segida, hemen. Guazen handa du, besteak, igual, Gurutzera, bai. Venga, amaitu behar dugu, Venga, aurrera. Bai, gainera, bueno, laino apurra bada, baina ikusten da, eta... Eitu bidu banan! Hei! Irati! Ale! Bai, ixo! Ixo, mira, uste dut Luciano datorrela. Animo bezago, naupa Luciano! Animo! Venga, guazen laguntzera. Ze ondo. Ugarrituta geratu bai, ikustean. Bai, ez da edadea bakarri ez, nola, ze portea eta... Behitu, gitarra eta trikitia egin daude eta. Kantuan da, hemen erromeria sain nazio egunean bezala. Hori, Apa, Luciano, animo! Ongi etorria. Lepoan hartu behar egiz, hau bera, jonda, Animo, Luciano! Venga, utzi falta daia! Eutxi! Aupa! Hapa, mutile! Venga! Hapa, Luciano! Hapa! Hapa, Luciano! Hainbeste lagun, tortzera, ni neu pozik nago. Venga, Berto! Hane, ama Virginia egin, Hala. Hortxe! Bai. Ama Virginiari ikutu dutxugu. Hortak, ikutu, Ikutu egin behar dutxugu, Venga! Venga, ikutu. Oida! Ikutu egin behar dutxugu. Bueno, gailurra! Aupa, Luciano! Aupa! Makina! Oso ondo! Arrastia bai. Lepoan hartuta segi aurrera. Oso emozionatuta. Oso, guzti, jende asko eta oso emozionantea izan da. Guztiz. Eskertutu noa, zetorri den jende guztie, eskerrik askoak emotontziraz. Eta, bueno, ez dakigu berriz igongo den, baina oso pozik. Ez azken aldiz ez dut pentsetan, Ez da pentsetan. Uste dut batze, etortzea barriro. Oso pozik. Bai. Ale. Luciano, gurako neuke barriro guztakoetan ingurontara hurbilduta beste baten bera gaztopo egitea. Bai, seinale oso nahi izango zen. Berak horretan jarraitzen duelako seinale. Ederki ba, gailurra da gure saioaren izena, gailurra lortu dugu. Fijatu zarete ze ikusmira dagoen hemen inguruan? Zoragarria, laino batzu bat daude, baina begiran. Han Bilbo handia ikusten da, Galea, horratzean Oizmendia, Aizkorridean atzean ikusten da, hor Arabako urtegiak eta gero horratzean Sierra Cantabria eta Badaia eta, bueno, beste batean haize hotza dago eta egingo dugu eta hemen, Irati, buzoiaren inguruan gaude? Bai, gainera, ohitura egoten da, buzoien barruan mezuak usteko. Hori da, Eta nik uste dut idatziten dira mesutxoak, eta nik uste dut... Badago zer? Nik uste dut zehozer egon daitekela. Ia? Da, behiratuko dugu, a ber. Norbait egutzi duen, ez da? Bai, hori nire kontu. Bai, nik uste dut hemen badaola zehozer. Bai. Zutzako, eta bueno, nik zure kontu utziko dut. Txartela utzi duzu ala, Bai, hor zehozer... Lady, hau da, gaurko eguna bukatzeko azkenengo gauz politena, gaur eguna astezina izateko, paraje honetan, jende honakin, eta
Niretzako momentu garrantzitsu eta zuretzako espero dut ere, aber nahi duzu nirekin ezkondu, hainbeste urte eta gero, honen zai, eta espero dut gustokoa izatea, nirekin ezkondu nahi duzu. Bai. ¿No te lo esperabas? ¡No! Bueno, zorionak, Eskerrik asko. Sorpresa, Eraztuna gartzea guna izenean, eguandik enekin ze nola esan. Osea, momentuko gauza izan da, eta bakizu, ni behain malkoa ikusi eta nire malkoa gata ezizki bai. Soy una persona muy sentimental, muy sensible, y estas cosas pues me emocionan mogollón, pero la verdad es que todavía no me lo creo. Pio gogoratzeko modukoa izan da, bai, bizitza guztirako, bai, eguna hau geratuko da gure bihotzetan bizitza guztirako, bai. Oiala igo, antzesten hasi, barreak dakar samina, historio honek noiz utzi zion, izateari ipuina, bakardadea, lagun zorrotza. Kaleko eguneroko zurrunbilotik ihes egin eta mendira joatea, beti izan da gustagarri niretzat. Gailurrera iristea lortu ala ez, bidea bera baita garrantzitsuena. Bidea eta nola ez, bide lagunak. Bide lagunen bizitza eta bizipenak. Hurrengo gailurrean ikusiko dugu elkar. Oroitzapenen zauria, dantzariero